Atzalde honda noi, gaur otzalian otalauan, otzalieko udalbatza, Boizko udalbatza, ingo deu. Eta hasiko gea aurreko udalbatzaren aktarekin, ondoren udaleko erabaki eta kudeaketan berri ematen jarraituko deu. Hirugarren puntuan zinegotzi berri baten kargu hartzea izango deu. Laugarren puntuan zinegotzi baten dedikazioan inguruan jardungo deu, ondoren batzorde informatzaileen sorrera eta osaketa. Seigarrenian udalangileen organizarien igoera hartukeu, izpide eta erabaki gai. Zazpigarren puntuan turruntegi eremuaren xehetasun azterketaren aldaketa puntualan inguruan. Zortzigarren puntuan berriz, Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak aurkeztutako mozioa, eta 9. erregu galdere eta pasa aurretik, martxoaren 8 inguruan, EH Bilduk aurkeztutako adierazpena izango dugu. Beraz, hasiko ea aurreko udalbatzaren ohiko osoko bilkuraren aktarekin, zehoz esateko aldin badakazue, zuzentzekoik edo aipatzekoik espado, onartuta gehatzen da. Bigarren puntuan, udaleko erabakita kudeaketaren berri emateko, hasiko gea urtarrilean emandako alkate hirigintza eta ongizate alorretako ebazpenekin. Lehenengo dakauz alkate ebazpenak, ez da ohiko izaten, baina urtarrilean 3 ebazpen izan zian. Hirigintza alorrien berriz, hemen gogoratzen bazate aurreko hilian gitxio izan zian, da oangoan geixo atoz, 36, lehenengo urteko 36ak dakauz. Eta ongizateko ebazpenetan urteko lehenengo 4ak. Horren inguruan, beti esaten duguna, ordo ebazpenak horren berri jasotzen da, eta baten batekin azalpenik edo bihar izan ezkeo, nahi izan ezkeo, beti dakau, dagokion batzordian esplikazioak eskatzia. Gaurkoan dakau baitxare, berankortasun txostena 2021ko 4. hiruileko txostenaren berri ematia, jaso deudanok emelez, eta txosten hontan jasotzen dira fakturen ordainketa uniak edo legiak aurreikusten ditunak, eta faktura guztiak dakauz dagokien epetan pauta, eta patzeko daudenak daude, ohandikan ere legezko epe barruan, eta txostena, aurreko txostena, 3. gogoratzen bazeate, zozen 3 faktura, ohandikan bideratzeko, eta, iruragia esan gendu moduan patzeko prozesuan ipinitzazo zen, iaga ordainketak eta gauzatu zian, eta 4. hiruilabetekuan, danak bere epetan da pauta doz. Hemen kontuak pixka zehatzo dira, eta hemen galdera bat eduki ezkeo bai galdetu beharko gendukela kontu hartzailetza zerbitzuen. Esplikazioak asko zehatzo dira eta. Horren berri emandare, udal jardueraren kudeaketan inguruan, nik neuk 3 aipamen nahi dituten, pixkate azkenengo udalbatzatik handona izan dako aipagarrixenak edo. Komentatuko eta aurreko udalbatza izan zen urtarriaren 7an, eta orduan ja iragarri gendun, puertosekin batzeko asmua gendukala, entzun zalako, ez da, dikiaren luzapenaren esleipen prozesua abiatuta zauela, eta, eskatu gendun bilera bat, eta hainbatetan komentatu izan dugunez hemen, bilera hori udaletxeak jarri eta alderri guztiokin etxeko eskakizuna ingendun, eta, portuetako zuzendaritzatik jaso gendun erantzun izan zen lehenengo
erakundekin, hau da, alkatetzakin naixo zeuela batzia, eta ondoren etorreko ziala, ala ikusten bagendun egoki, eta ala etorri zian otsailaren 2an, eta egon ginen Aitor Ruben de Irurok egon ginen, Aitor Etxeberria zuzendaitza eta Aitor Aldazoro Portuetako aholkulari etorri zian 2ak, eta, azkenian izpide hartu gendu zen, beti eukitzen ditugun gaixak, ez da, edo aspaldizan euki ditugun gaixak, batetikan babesdikian inguruan jardun gendun, azkenengo komentatu gendun, ez da, slipen prozesua abiatu zeuela, eta horren berri ez gendula jakin, eta ja martxan zen gauzia zala, eta horren gainean jardun gendun, hango datuak izan, hango diruak zenbat izango liak ezen, ze epe izango litzakeen, eta gero dikearen ondoren zetorreko litzateken, ez da? Baina argi laga zeuen, slipen prozesu hori abiatuta zeuela eta bere bidian jarretxuko zuela. Bigarren gaixe hartu gendun izpide Molla Berriko txabolena, horre ere esan ziguten lizitatuta zeuela eta martxuan, 2022ko aurtengo martxuan, datorren hilian, asteko asmotan edo ziala, eta hirugarrena izan zen kofradian gaixa, eta hau ere 2022an lizitaziorako prestatu nahi duela, dana proiektua eindadakaela, eta asmo izango litzakela 2022ko urrian edo hastia. Hirugai honek ere, dikian abezela, bestian ere ez dugu informazioik, eta eskatu zizan, pixkate txabolen eta kofradiaren proiektua bintzate helarazteko mesedez, gatu zian helaraztekotan, baina ez dugu jaso handikan. Ez dugu jaso handikan. Ez da, Ruben? Ez. Hirugai horrek, gero, laugarren bate hartu gendun izpide baitxaren noski, akuakultura eskoliana, eta akuakultura eskolian inguruan, bada, eraikinakin ze problematika dagoen, eraikinakin baino atzeko mendisekin da, baina berri on bat bintzat etorri zen, orain artean esaten zitzakun, eta ala jasotzen zan txosten baten, akuakultura jarduera etzala plan berezian jasotzen, eta nolabait modu ezegoki baten gauzatzen nahi izala, eta horrek eukideu beste irakurketa bat, edo beste txostenen bat, eta ja akuakultura jarduera portuko plan bereziaren baitako jarduera egokitzat jotzen da. Beraz, hor bai ondala, horren regularizazio bat esan daigun, ez da? Oain arte esaten zitzakuna horrek etzakala tokirik hortan, toki hortan, oain bintzat aukeria badaka legezko modu baten eoteko, enkaje baten, ez? Portuko plan bereziaren baita. Eta gero, hor eraikinaren, kofradi edo akuakultura eskolaren ekaperen eraikinaren atzealdeko maldakin dauen arazua ordo, eta hor ari gea bai portuetako zuzendaritzarekin eta bai hezkuntzarekin izketan, da ikusten, aztertzen, izan liken, eta handikan ez dakau berririk, notizi berririk, eta hor iruditzen zaku egun baten gai hau ere dikian luzapenakin batea, eta ikusten duen bezala, hiruko bilera baten, hau da, hiru alderritxon arteko bilera baten dikiana izpide hartu beharko deula, akuakultura eskoliai ere eman beharko dixau espazio bat, tarte bat, eta horren inguruan hausnarketa bat partekatu, ez da. Eta, boskarren puntu bat, eman ziguna, izan zen estua isuana, estua isoko plan bereziaren idazketa prozesua aurki hasikoa, oain publikauta do, jendaurrian do, datorren aste arte jendaurreko erakustaldixan dongoa, alegazio bat bintzat bado oain goz,
dauden alegazioei erantzun ondoren, hor prozesu horrekin ere hasi beharko da, eta portuetako zuzendaritzatik esan zitzakun, ez du aizuen aurrian Puertosek bere garaixen hartu zituen konpromisuei hasiera baten eutzi itxen dizuela, eta aurrea junala, enbiarko dela izketan, batzarrak, hitzarmenak edo danadalakuak, hori definitzen juteko. Eta azkenik, 6. puntua, azkena, hartu gendun izpide, portu legia, eta portu legeko herriko maixe edo herriko kontseiluaren inguruan jardun gendun, ezta? Eta pixkat horren aldarrikapen baten gendun, eurak ere ikusten dugu hor dauela figura hori, eta dikiaren luzapeneako baino ikusten dugu ondorengo prozesuetako, parte hartze prozesu batzuk eta enbiarko diala, eta pixkate horren kontestuan eta kokatzen zeuen. Lantzeko gai bat izango da, etorriko dana, baina, bintzate hori instrumento moduan hor dauela kontemplauta, ezta. Eta, esan detena, hau izan zen, otzailean bixan eukigendun bileran edukisa, eta honekin batea, gai honek lantziakin batea, bai entzi xaula eskari bat, mesedez eurak ere etortzeko ona, eta guri agertutako kontu honek, hitzetan agertutako kontu honek, pixkat hitzetan da dokumentutan edo altzan neurrixan, ekartzeko urrengo baten, baina hiru alderrixok gaudela berriz ere danon artean partekatzeko, eta batez ere danok entzuteko hau batetikan eta aldiberian Puertosek emateko dakan mezu hori. Nahi nuan gaurko ekarri fetxa bat, ez teu lortu fetxeik ekartzeik, baina, bai agendan ipiniko deula, aurki nire pentsatu handikan eslipen prozesu hori martxan dauela, eta horren definizio euki hartian igual ez deula eukiko batzarrik, baina eukiko dugu. Hori portuetako zuzendaritzan gaixa. Beste puntu bat, kondian etxeko, hau da, Arrietako etxeko hitzarmena bakizue 2018, ez da, Ion? 18 zinatu zen? Uste bat, ez da importantia. Hitzarmena intzan ian, intzan luzeako, edo, en fin, etzan izan gauza kojuntural bat, eta urte bateko, urte jakin batzuetako ekimen bat etzan izan, luzea behirako kontu bat izan zen, aurten hitzarmen hori amaitzu da, eta berritzia tokatzen da, eta, engenduen lehengo bilera bat, adostasun bat, bilatzeko ez, adostasun naia, lehendikan datorren adostasuna berresteko, esango neuke gehixo. Eta, familiak, diputazioak eta udalak, engenduen batzarra, eta, hartu genduzen hor konpromisuak, azken baten, dia lehendikan datozenak berritxu eta bide beretik juteko. 2022 beira, besteak beste, garrantzitsuenak edo niri bentsat garrantzitsuenak irutxu zitzatezen, urteroko mantenimendua batetik, eta bestetik berezitzasun moduan, horko bakizue etxe barruan dozela elementu asko zarrak, historikoak eta balixo handikoa diazenak. Ez balixo ekonomikoa bihar bada, baina bai balixo historiko eta horren berreskura penian nahi dugu indarripini eta urten dakixalako eta dakixanak esan doalako, nahizako bereziki heldu oial kontuei. Bai izan altzari oialdunak edo jantzixak, erropak, eta horren nahi dizu eman dedikazio berezi bat, horren mantenimenduei, galduta dozenak berreskuratzeko eta ondo dozenak iraunarazteko. Eta bestetik jardinai, etxeatzeko jardinai nahi zaio bereziki begiratu, eta trataera egoki bat eman, horre dakizenak esango dugu ez beharkoan, horko zuaitzak eta landarak eta belardixa azkenian, dana, jardin osua, izateko etxiaren
elementu osagarri bat eta bizitaldixan integratzeko. Gaur egun etxen da, salidia, jardina, baina, jardina erten, da antxe argazki batzuk ateat, baina nahi da hor jardin botaniko hitzpotolua da, baina horretan antzpun, ez da? Eta, horrek, eta hirugarren kontu batek ere hartuko dugu, ez indarra, baina, dakigunez, aurtengoan, teliatu aldau entzako, teliatu berrixak daka, eta teliatu berrixak karriko deu, eta nahi da pentsatu, honeako izango dela. Baina ezetasuna, etxe barruko ezetasunak, eta girua aldauengoa, guain babestu ongoa, eta horren zaintza bat ere nahi dain. Diputazioak esan zuen sonda batzuk, edo ipineko ditxula jarripen bat etxeko, etxe barruko temperaturak eta humedade kontuak eta zetxeko, eta pentsatzen da horrek lagundu ingo dela gauzak hobetzeko, baina, jarripen bat ingo da. Hori kondian etxiai edo harritako etxiai dagokionez, eta hirugarren atazkenan eraldetik, handikan goizo bada ere, igual prentzatik eta hasiko gea ezagutzen, aurten Elkanon mundu biraren urte hurrena ospatuko da, eta Elkano Fundazioak nahi duen Euskal Kostalde osoan, Bilbotikan hasi eta Baion aldeaino, hainbat ekitaldi, hainbat atzea eta aurrea ingoitxue, maiatzian hasi eta iraila urrira arte, eta proposamena jaso gendun, mutrikuk horretan parte hartu nahiko duen. Jakina erantzun izan zen, baietz. Batek esaten duan bezala, Elkanoi mutrikoarrak erakutsi zizuen itxasuen ibiltzen, jode. Hori ere, hori esateuen arren, bai, gu horren biharko gea, eta hasiera baten, uztaileko lehenengo hastia ari dia fetxak eta gordetzen mutrikurako. Handikan ez fetxa, behin betiko fetxaik, baina buelta horretan etorriko da, eta horrako ere mutrikuk ere enbiarko du bere karpena. Ez da bakarrikan etorriko dira Getari aldetik, karriko ditue ez dakiz erakusketa, bai ondo, baina geuk ere herri bezala, mutrikoarrok ere ukiko dugu, zehose gehitzeko erakusketa horri, edo ibilaldi horri, edo urte hurren hori. Hortan hurrengo hilabetietan, badoz idea batzuk, eta badakauz itxas gizonak, itxas andrak, itxas tradizio bat, badakauz zer kontatu, eta itxasuen hildako ere makina bat mainel dakauz, eta horrelanakin zehose asmatuko aldeu. Eta hau esan deten kasuan, baitxere gogorarazi askotako balixo ez duan arren, eta gogoratu naiz, atzo letu nolako, ez da? 1646 urtean, oandalo urte batzuk, 24 mutrikoar ternuan galdu zian. Ternuan hiltzian. Oain galleguak hildia, ez da izan bat, galleguak edo peruanuak, Galiziako barko bat ondo hauta, hainbat mainel hildia, eta 1646an, 24 mutrikoar ternuan galdu zian, bakailau arrantza junda. Hori dakigu, Xabier Basterretxea Txordok egindako lan batetik ateata. Eta, holako kontakizunak eta badakauz, ez? Munduai eskaintzeko. Horrek esan da, Garoa? Eukik ez zeuk ere kontatzeko zoz. Arratzalde honda, noi? Gobernazioa lotuta, hilabete hontan egin ditugun lanak aipatuko ditut. Auzoz auzoko bileretatik eta herritxarren ekarpenetatik, jasotakuen artean egin ditugun batzuk ondorengo hauedia. Samikoiako ermitxan aurrekalde dana berritxu da, atia barne. Samikoiako parkian banko berrixe jarri ditugu. Jauja aurrian... Jaujaurrian ezin duentzako espaloietako koskak kendu eta aldapa txikisak egiten ari gea, eta aste honetan edo hurrengo astean amaitzia aurre ikusten da.
barandila berrisak ere jarriko dira aurrengo astietan, bat hementsen udaletxe atzian eskaietatan, Saturranako aparkalekuan ere erreka onduan barandila zati bat apurtuta dut hori konponduko da, eta San Miguel 13 eta 15 hor patixuan barandila bat bado, zaharra, altuera desente ez dakana orduan, altuera geixokin berrixa jarriko da. Herrixan garbitxasunaren aldetik, dekapadora ibili da alde sarrian, hori garbi gailu handi bada dekapadora, eta alde sarra indeu aurten aurreko urtietan berri inguruetan ibili dalako. Eta laster, labainak dian kale eta lekuetan, tratamendu berezizak emango ditugu. Beste gai bat, Gabonak aurretik izan gendun euri jasaren ondorixoz, Mizkian eta Artzainarreka bidian luperixak egontzian, eta konponketa batzuk entzian, bidia libratzeko baina, eta bestalde, tenientez Txurruka auzuan eraikin atzian ere lurra mugitzen hasitxado. Orduan, honen aurrian, Ikerlurrekin harremanetan jarri ginean iaz, Ikerlur da lurraren azterketak egiten ditxuna, eta aipatutako hirileku hauetan lurra aztertzen ari da. Eta laster, txosten geotekniko bat eukiko dugu mai gainean. Orduan, txosten horrek erakutziko digu puntu bakoitzian zer egin beharko dan, irtenbide emateko. Eta gure asmoa da, ahalik eta azkarren eitxia lehentasun handiko gaixa dialako guretzako. Beste gai bat, txakurrak. Txakurren inguruan, errolda epia amaitsu da. Hemendik ere deialdi bat nahi dugu indanoi, gerturatzeko udaletxea eta erroldatzeko txakurrak. Erenak edo ongo dio indikan erroldatuta asko falta dira erroldatzeko. Ordenantza aplikatzen hasiko gea, eta baitxe izuna jartzen ere, orduan aurreko bihaztietan prentzan, banduare erabili da, sare sozialak ere erabili ditugu, herritxarrai abizatzeko, beraz esan dakua etorri, mesedez eta erroldatu txakurrak. Eta amaitzeko esan, arauditzak eskatzen dituen beste gauza danak ere betetzen hasiko gehala. Txakurkakak alde batetik, txakurgunean ere sarreria bukatu nahi deu, sarreria eurisakin da ez du egoki zartzeko, eta gero korrearen erabilpena ere kontrolatu ingo dela. Eta amaitzeko esan, aipatu izan dugu baino goixotan, baina pantaila jarriko deula urrengo astietan goiko plazan. Eta asmoa da, udarako beste 3 puntuetan ere jartzia. Moian, Jose Mari Alzibar goixan inguruan, eta baitxa goiko plaza inguruan ere. Horretxen ere. Zalde hondan hoi. Nik feminismoko batzordetik eta migrazioko maiko pare bat kontu, datorren nigian, martxuan dakau bi data esanguratzuak, martxuak 8 emakumean nazioarteko eguna, herriko mugimendu feministakin emakin egitarau eta kartel bateratu bat ateako deu, beurenako handikan estos eman ekintzak estos handikan zehaztuta, baina bai udaletxekuak, eta batetik handak, martxuak 16an, gazteria batzordiak antolatuta, miren aiartzakin solasaldi bat egongo da, emakumien sexualitatea buruz, eta martxuak 19an, erre ikuskizuna, bertzuak eta arte disiplina desberdinak batzen ditxun ikuskizun bat. Eta gero, martxuak 21an, da arrazakeria eta xenofobiaren kontrako eguna, eta egunian bertan ez, baina urrengo 2 egunetan bai antolatu ditugula, batetik martxuan 22an, Xabier Aierdikin hitzaldixa, Euskal Gizarteko arrazakeria eta xenofobiaren inguruko analizi bat egingo deu, eta martxuak 23an, Txika Serie Irresponsable dokumentala, eta parte hartzaile batzukin solasaldixa, dokumental hontan emakumia, migrazioa, arrazakerixa eta giza eskubideak batzen dira, da hori interna moduan lan etxen deuen emakume batzun testigantzak. Eta emakume batzuk etorriko dira baitxa solasaldixa etxea. Horretxe bisak. Motxian bakarrik esan geu, iaz
bakarrikan esateko aurten egongo iala karnabalak, honezko dano jakin dezue hori. Ez dakizela jongo ian aurten, urte bete oitxueria galduta, ez dakizela jongo ian oitxurak berreskuratzean kontua, elkartiak prest, eta, bueno, ikusiko bazte buruan zelari joazen gozak. Erki, ikusi eten ez tolosan potentazi dira, ez da? Hiru isek bentsat. Erki, hirugarren puntuan sartzen bagea, dakau zinegotzi berri baten kargu hartzea, gogoratuko dugu abenduko udal batzen ondoren, Jose Angelek errenuntzia presentatu zuela, eta haren leku hartzea etorriko da Xabi Egurbide, eta maira deitzuko dugu, ez da? Beraz, etorri maira, eta lehenengo eguna danez, da non lehenengo egunean ingendun bezala, idazkari jaunak galdetzekuak galdetuko joz. Bueno, Jose Angel Izardin renuntzia ondoren, espedientea martxan jarri da, eta bere pausak egin ondoren, Junta Elektoral Zentralak, Xabier Egurbide Aristondon kredentziala, zinegotzi kredentziala helarazi dugu, ondasun eta batera ezintasun adierazpena eginda, zinegotzi berriak kargu hartzea inbiar du. Irakorriko dizu zin egitea eta zin egin. Zin egiten duzu edo hitza ematen duzu zure kontzientziaren eta ohorearen izenean zinegotzi karguak sortuko dizkizun bete beharrak zintzoki beteko dituzula indarrean dagoen ordenamendu juridikoari leial izan da? Bai, zin egiten dut. Listo. Erki, Xabi, zure kargu hartzian, lehenengo hitzak bintzat, esateko legaldi erdixea junda dauela, baina hondik urte eta isa erdixan, udal batzakide izango zeitzugula eta izango gaitxuzula, danoko osatzen duen mai hontan, eta bakoitzak bere tokitxik, herriarentzako onena bilatzeko lania jarraitzuko deula eta hortan ere zure laguntza biharko deula, ezta? Zure karpenak, Xabi, ongi etorriak izango dira, beste danonak dian bezala, eta ibilbide zintzo eta oparo bat izan daigula. Danon izenian, da gure taldian izenian, izan daizula ibilaldi egokisa gure artean. Gure partetik, gure taldetik ebe, sorte handi, gopa dizugu, alkatearen hitzak egin bat egiten dugu, eta, eskertu zure eskaintza, ona tortzea, ona batzea, eta, denborak esango du, animo. Erki. Udal batza ontako kide izatiak dakarren gauzetako bada futbola gitxi ikusiko dela, baina bueno. Baina mutriko efeten urte horrenean esaten zan bezala dana ez da futbola. Erki, aurrengo deu, eta laugarren puntuan dakau zinegotzi baten dedikazioan zabaltzia. Hau gobernazio batzordian pasatu zen, tratatu zen, eta pixkate hori ekartziaren arrazoiak edo funtzioaldetikan justifikazioa guk ikusten dixeuna adieraztiarren, esango dut, batetikan egunerokotasunaren kudeaketarako egokisa eta biharrezko ikusten degula. Zoritxarrez ikusten dugu hain biharrezko, baina ikusten dugu biharrezko nik uste, izorredatik, baina azken nengu urtietatik, ez da. Oain garoa do, baina garoan aurretikan aurreko legaldi izan ontzan Josebe, aurrekuan ondala bi ontzan Txartxa, aurretik ontzan Iratze, Jon Beare ontzan, Josebe ere Lenuo, en fin, ez da horren beste zein dauan, da azken baten bate hon, beste hon, eta hori nik lehenengo eskutik ikusi izan dute danen kasuan, askotan dedikazio erdixa hartu izan da, ala zagoelako aurreikusitza, baina gero modu praktikuan emandakua beti izan da osua, eta esango nuke atrebitzuko nintzak esaten osua eta erdi izan dela, ezta. Horren, alde horretatik iruditzen zaku, guk plantamendu hau ez dakargu
oain modu konjuntural baten gure buruai aplikatzeko, geixo ikusten dugu dela udalak biharko doan gauza bat oain eta gero ere bai, beraz konjuntura horren gainetikan ipintzen duguna, eta esan deten bezala, iruditzen zaigu bihar objektibo badala, 150 hori motz gehatzen dela, eta 100 zabaltzia udalantzat erakundiarentzat gauza ona izango dela. Besteak beste, inorenak ez dian gaixen kudeaketarako dedikazio hori erabiltzia mesedegarri izango dalako. Inorenak ez dian gaixak esaten detenian, hor kudeaketan ibili izan gehan, badakigu zertaz hitz egiten ari gehan, udal batea aiatzen da hainbat eta hainbat gai, zailak izaten diazenak teknikari bati edo bestei ematen eta horren jarraipena etxen, ez da? Askotan hor gehatzen dira, inon tokixan ez, eta isak geixenetan idazka izan nahi gainean jausten dira. Barioz, hortxe. Gai batzuk karpetan, ez? Bestetik, bazterrian gelditzen dian gaixak ere asko izaten dira, eta bazterrian gelditzean arrazoiak izaten dira askotan, denbora falta, dedikazio falta, zeinek heldu falta, eta izatea langileria askotan gehatzen zaku bigarren maila baten, langileria bere berretiente guztietan, langilerian, giza harremanen arlua, ez da? Eta gero beste kontutxo batzuk ere bere inzidentzia ukitzen duenak. Ontatik pixkat badakitz, neure ibiltzen nahielako, nahi baino ez du igual, baina esatu batako kontsumoen jarraipena, kontsumoen jarraipenari pixkat ipinezkeo, lortzen dian hobekuntzak haundixak izatea, eta haundixak volumenian espalin behia ere izaten dira gastua razionalizatzeko moduak, ez da? Olako guria bezalako erakunde haundi baten milaka eta milaka faktura iatzen dira zenian, fakturak askotan pasatzen dira sinatu eta segi, aurrera, zup. Eta askotan fakturak eskuartian hartzen dira nian eta behixe ipintzen zako zenian, estutzeko moduak eta egotea. Eta berriz horretan ere, dedikazio bat, baten bat ipintzia horren gainean, askotan esaten den, ez da, egindako alegin horren bueltia etortzen da. Elektrizidade kontuan, gaza, telefon, en fin, danetan, ez da, faturatzen dugu zen zerbitzu guztia, uretan ere bai, en fin. Horrekin batea, kontratuen jarraipena eta hitzarmenen jarraipena ere, askotan kontratuak etxen dira, hitzarmenak etxen dira, eta ja kontratua etxen denean, kontratuan jarraipen zea bat etxen da, batzuetan fede kontua ere izaten da, ez da, ondo jungoa, eta ja sinatu du kontratua, eta horren gainean ere atentzio bat, eta zinegotzi bakutzak, arloko zinegotziak eta arloko teknikariak jarraipen hori enbiarrekua izan da ere, ikuspegi orokor batetik eta gainetik guztian jarraipena etxeko iruditzen zaku importanti izan dikela, ez da. Gau bestalde batetikan proiektuen eta diru laguntzen kudeaketarako, batetik oizko diru laguntzak, oizkoak izaten diazenak, oizko dira, eta urreterokua dira, eta errepikakorrak dira, eta horrek ez dugu eskatzen berezixo, ez da, dedikazio berezixo. Baina bai egoten diala, oizkoak ez dian diru laguntzak, urteko deialdisei erantzun behartzako esenak, adibidez, horrako adibidea, ikastolako estalkixan ez da. Gaina lehen ez da komentatu, eta igual, ja jaso degula, diru laguntza arena, ja lasai gatu ginke alde horretatikan. Baina aurre ere izan zen, arreta berezi bat ipini izalako, eta nik hainbat aldiz esan deten bezala, zinegotzi taldiak hortan sinistu zualako, enpeño bat ipini zualako, jarraipen bat ipini zualako, eta dedikazio bat eman ziolako gauzatu izan diru laguntza hori, basikamente bintzat. Eta horren olako diru laguntza berrizeta ere, enbiarria diru laguntzak esplorau, ikusi ze deialdi dozen, noa presentatu lehiken, baina gero horren kudeak eta ere eskatu, jarraitzu eta justifikau, hiru hitz horrek, ematen dugu oso errazak diala, baina horiek ere askotan gatzen dira idazkaritzan gainean,
Eta gero idazkaritza askotan etxen da bloke hau, igual idazkaritzatik atea biharreko gaixak ere badia, ez da, diru laguntzen kudeaketa horiek. Edo, bentsat, idazkaritzakin batea, baina idazkaritzai laga eta zeuekin. Eta gero, hirugarrena, batzuetan komentau izan duguna, horretan ere, Europako Next laguntza horrek ere hor dabiz, bueltaka, deialdixak ateatzen nahi dia, oain ja dauaneko ere badakauz, hemendik eta martxoan 31ko pare bat deialdi badoz bizirik, geixo ere torreko dia, urtean ziar, eta datozen urtietan ere, horrek horrengo dia, eta horrek ere biharko dugu bere dedikazioa ezta, eta jarraipena. Horrean, egunerokotasunaren kudeaketarena, proiektuen eta diru laguntzaren kudeaketarena, eta gero hirugarren lerro bat ikusten duguna, hau pixkat berrixeari izan daike, eta hau danon artean eraikitzeko izan beharko litzake. Mila iruditzen zaku, gobernu taldian dedikazio gehigarri horrek balizo beharko leukela baitxare, oposizioarekiko harremanerako bidian laguntza bat gehiago ukitzeko. Askotan informazio izaten da, eta informazio falta, igual informazio truke horren arduradun bat ipintzia, eta ze informazio nahi dan, eta informazio hori bideratzeko elementu berri bat izan like hori ere, ez da? Ez da ginik hori funtzio hori ez dut uste oain hartian inok bete doanik, eta berrizan aldetikan eraikin beharko dugu hori ere, eta jakina hori danon artean erabaki beharko genduke. Askotan oposiziotikan esan izan da, ez dako informazioiko, igual kanalik ez deulako euki. Guazen esploratzea hori ere. Eta azkenik, ekonomikoki, zabaltze honek ekarriko leuke 18.000 euroko, 18.816 euroko gehigarri bat aurreko urtearekiko konparatzen, ez da? Eta, iruditzen zaku, hor, etxen deun inbertsio ekonomiko horrek, askoz ere etekin, kopuru hori da gordinean, horren bueltia, askoz ere oparu izango dela etxendan gastua baino. Ez da, nahiko ondo azaldu deten, zozen nahi badezu egitxu proposamenian. Bai, guk, gure aldetik, hemen, planteatzen dena da zinegotzi bat, liberazio erditxikan oso apratzea, labordutik 8 ordura, eta gu, planteamentua ondo ikusten dugu. Ondo ikusten dugu, ikuritxea, udalian lanka argia gerota ondixo dela, bihar hori dagoela ikusten dugu, eta honi esko emango isau. Halere bai iruditzen zaku eta bai ikusten dugu gai honen inguruan hiru taldion arteko lanketak enbiarko gendukela pixket, ikusteko benetako biharrak zeintzu dian, bihar hori erantzuteko zer bihar dan, adibidez, gaur esan dugu hemen liberazio erdi bat igotzen duela, baina ikusi behar da, lanketortan ikusi beharko genduke, liberazio hori nahikoa dan, ez dan, geixo behar dan, eta gero batez ere, bai, liberatu horrek, zerrenda batekin lanketortan, zer eginkizun euki beharko zuan bere lan hortan, hori alde batetik. Eta gero, behin erabakitza, pixkat lan horien da, eta ikusitzea zein dan bihar hori, eta ze liberatu kopuru esango dugu bihar dan, pixkat gero, aztertu, banaket hori nola egin genuken, pixkat, bai, udal gobernu eta oposizioen artean, danok pixkat ondo egoteko. Orduan, hori esan da, guk esku emango dizegu gaurko proposamen hori, baina bai gehatzagula pendiente lanket hori pixkat urrengo urteta bida, eta dagoela udalian, bation zein bestion, pixkat urrengo urteta bida, base bat laga, pixkat antolaket honen inguruan.
bateon zein bestion, hori argi nahi dula. Bueno, guk ere, liberazioa begi honez ikusten dugu. Egon ginen debatitzen honen inguruan bai batzorretan eta osoko bilkura aurreko beste batean. Eta orduan, bai egon zen, batzortean bai debatitzu zen, zeini legokion, kudeaketan dagoen taldeari edo oposizioari, eta orduan, holan planteauta guk, planteatu bai alkateitzatik eta bai Xabierrek aipatutuan hilduan, guk ongi ikusten dugu, ez. Hasieratik alkateik aipatu dugu dalan borondatea dela, kojunturatikan haratago jutea, hau da, pizkat etorkizunari begira. Gu jabetzen geha, beharra dudai gabe bado, orduak, esartzen diazen orduak, gero eta gehiago dira. Gure udalean, ez dela neurria handiko udal bat, baina ikusten dugu, urtia pasala, gero eta gauzak komplikatu egiten diala, eta beharrezkoa dela. Beste gauza bat da, ze almen dakan udal bakoitzak honi teinketxeko. Orduan, gu ikusten duguna alde batetikan, ontzen, zorionez, gure udalak badaka almena liberazio hori aurrera eramateko, eta hori berri hona da, aurrekontuan arabera ikustiko da, etorkizunan begira, espero deu, gutxu arabera modu hontan joatea, hau mantentzeko, neurri honera itzuen zako, pisako junteratik handratago, hau, behar objektibo hau mantentzia. Aipatu dia, hori, zelan dauden, azken finan daude baita ere gauza txiki asko, baina herri xantzatzako garrantzio handixea dekatenak. Eta jarraipenen behartzakon gauzak, eta hori garrantzi handikoa da, ez. Aipatu da, adibidez, diru laguntza deialdiak, ematen dugu, gauza oso automatikoa, baina lan handixa da horri jarrepen egiteko eta burutzeko, eta dirua helarazteko udalai. Eta diru hori justifikatzeko baita, hori adibide bezala. Eta gero bai aipatu da baita ere, informazio kanalak izan daitekela, informazio kanala oposizioarekiko aipatu da alkateak, hori begionez ikusten dugu, azkenean kanal bat eratzea, oposizioak eukidezaken informazio behar konkretu bati, pizkate bideratu alizateko, eta kanal hori konstantian mantentzeko. Garrantzi handi ematen diogu, azken partean aipatu den, oposizioarako asistentzia horri, guk bai ematen dugu, guk beharra handi zadakau, aipatu ginen, aurreko ez dakit noiz esan zen, azkenengoz, baina, gu udaltalde bat bezala behintzat, somatzen dugu behar hori, gure partetikan, eta begionez ikusten dugu, zelan planteatuta, oposizio erantzako asistentzia hori ahalmenen barnean posible bilakatzia, ez? Adibidez ontzen okurritzen zako diru laguntzak epatu dialen, badauzkagu batzu planteauta ondabarrorako, lurra osketan inguran, orduan hori, guretzako garrantzi handikoa da. Eta gero, honekin batera bai ikusten dugu, Xabierre planteatu duan planteamentua, lanketa hori, igual ipini daitezke erizpide batzuk, batez ere, ez, baina urrengo 2 urteetako. Urrengo 2 urteetako baita, baina ia gai gehan, hiru taldeon artean, finkatu dezagun zein izango dan, zinagotzi liberatu honen hori. Igual ez da oso oizkoa udaletan egiteaz, baina guri planteamentu nahiko baikorrero egiten zaku, ikusi, zeil dotan, ina aldan, haman komunian lan hau bultzatu. Eta horixe, gure parte. Lehen astuntzat ezatia eta askotan ez da izaten popularra, ez da. Guaine, haidia, honek eurontzako zehatzen lanak eta diruak eta hartzen da, pixkate argitzaldea
lehen esan, 18.000 euroko gainkosto bat eukiko leukela gure plantamendu honek, baina gu legaldi honetan, aurreko legaldian ere berdin, eta aurrekoan ere bai, baina gu erabiltzen ari gean parametro ekonomikoak eudelek Euskal Euskadirako etxendoan plantamendutik edo proposamenitik guria bezalako herri xetako etxendoan plantamendua alkate eta zinegotzi herri liberauta, guk etxendoan plantamendua alkate eta zinegotzi oso liberatuta, guriak eukiko leuke 6.000 euro gitxioko kostua. Osa, esan azken baten, igual etxietan ikusten da, guain ere soldati igoerakin dabiz. Bueno, jakin daigun, gure bi osok beste herri batzutako bate terdik baino 6.000 euro gitxio zaitzen duela, ezta. Hori pixkat, en fin, egon lik ezen zeak kontuan hartzeko. Eta gero, Xabi, esan dezuen, edo esaten ari gehan daudana, gero, ematen dugu hemen, zinegotzi liberazioa izan behar da la panacea. Gau, ipini behar dugu, baitxare harremanetan, eta batzordian, egin beharko dugu, gure liberazio kontu honek, eta gure funtzio eta lanak, eta gero, udaletxeko plantillakin ere, plantillako funtzioekin da, lanpostuekin da, harremanetan ipini, eta horren lanketa ere enbiarko da. Eta guria izan behar da besteakin osagarri. Eta hori dudagabe gerorako ere gehatuko danez, hiruron artien enbiar dugu. Erki, orduan, zinegotzi baten dedikazioa 150-tikan 100 aldatzeko proposamenari aldeko bozkak. Beraz, hago batez, onartuta gertzen da. Eta boskarren puntua pasatuko gea, batzorde informatzaileen sorrera eta osaketa. Hemen, hor, ni xilduko nahi da, garoak emango digu. Nik zarreria eta gero hitza pasatuko dut. Hau ere aurreko gaztian gobernazioko batzordian hitz egin gendun bezala hezkuntza eta feminismo batzordiak eratu nahi dira. Batzorde buruak, hezkuntzan izaskun osinalde eta feminismoan ainize azpiazu, dia eta izango dia, eta, beurai emango isuet hitza azalpenak emateko. Egixe esan, feminismo batzordian eri hemen 1000 aldiz entzun diazue, eta guk geure baitxan osatuta dakau, esan nahi dut, hasieratikan ikusi gendula, ongizatetikan pixka banatu bihartzala eta bere espazio propixua hartu bihartzoala. Hasieria eman gendun, 2019ko abenduan, okerrezpanabil azaruan, abenduan, uste eta abenduan. Eta orduan elkartu ginen zinegotzixok. EMA, mugimendu feminista hasieratik hasi izan gurekin parte hartzen, eta gero teknikarixa gizarte langilea da, beak dakalako oantxe momentuan jarduna hortako. Eta gero behan duo, aholkularitza zerbitzu bat ere hartu zen, eta hola isa jarraitzu dugu, eta hiero isa batu geha ordutikan gertatzen da, baitxuraz barruko paperetan, ez dakin inun ere horren konstantzia egon behar da, eta hori izan, falta zen, baina martxia hartuta dakau, eta guk berdin jarraitzuko dugu, ontsi arte bezala. Gure bidea pixka diferenti izan da, guke pentsatzen genuen hezkuntzak bihartzala bere lekua, baina ez genuen nahi gendulako eratu, eta pentsau genuen ipintzia euskara kultura eta hezkuntza batzorde bat eratzia, eta gero eragileekin konpartitzia ia zela ikuste zen. Nahi genuen pixkat hori, hausnarketa hori sakonein, eta hortako enpresa bat kontratau zen, da parte hartu dugu, hezkuntza arautuko eragile danak, herriko 3 ikastetxeak eta 3 guraso elkartiak, gero aurreskoliak ebai, aizialdiko taldiak ebai, kale zitzaileak, besten bat astutzen dakat eskola kirolekuak, orokorrian hezkuntzako eragile danak hartu dugu parte,
eta nahi baino gehiago luzau zitzakun, hau ere behin baino gehiagotan indete izketan hemen, asko luzau zitzakun, pandemixia garrapauzigolako erdixan, bueno, jende asko ginean, asko bat hartzen ginean, orduan atzeusaku bastante, baina hortikan emaitza bi izan zian nabarmenak, batetikan hezkuntza batzordea bere, batzorde propizioa bi hartzala batetik, eta bestetikan baten behar zela hortaz ardurauko zana. Funtzio horrek hartuko zitsua zena. Eta hezkuntzan ere olexe koordinatzaile bat, gurean koordinatzaile figuria moruan da, baina bai, kanpo enpresa batekin aholkularitzia edo dakau, eta guk berri xogea. Hirugarrena aste honetan enbia ginen, da neu ondo ezik egon nahielako ez duen, baina horixen, hori ere badabilela martxan. Eta hainizek ez dakit izan dezu, ongizateko berdinak diala feminismoko batzordekideak, eta hemen ere planteatzen da, horixe, hezkuntza eta kulturakoak izatia ez nahi ondo, euskera eta kulturakoak izatia hezkuntzakoak ere. Hori ingeu izketan, balorauko da, baina proposamena bintzat hori da. Horixe. Listo? Bai. Bai. Xabi eta Inigo, prozeseteko. Beraz, bi batzorde honek eratzearen aldeko bozkak. Hau batez onartuta gertzen da beraz, Joseba, eta kidiak ere jasokezu zaktan. Seigarren puntuan dakau, udalangileen ordainsarien igoera 2022 urteako, estatuko aurrekontu orokorraren abenduaren 28ko, 2008 legearen 18. artikuluaren aplikazioz. Beste gabe, eudelek intzoan proposamena autonomia erkidegoko udalerri guztietarako aplikatzeko 2% igoera, eta beste gabe, proposamen horrekin gatoz, Euskal Herriko edo Euskadiko administrazio guztietako langileentzako pentsatu dan igoera aplikagarri ipintzeko. Zoz esateko... Bai, hori da, batzordean komentu izan da. Beraz, igoeraren aldeko bozkak, hau batez, onartuta gertzen da. 7. puntuan, Mutrikuko hirigintzako arau ordezkoetako AR3 turruntegi eremuaren xehetasun azterketaren aldaketa puntuala, behin betiko onarpena ematea dakargu, eta gai honetan esan behar da AR3 turruntegi eremuan aldaketa puntual honen lanketa batzordian indala, hirigintza batzordian indala, eta abenduaren 24an eman zitzakola behin-behineko onarpena alkate bazpenez, hirigintzako alkate bazpenez, eta jendaurrian egon dela, 20 eguneko lan eguneko epian, eta alegaziorik egon estanez, behin betiko onarpena emateko ekartzen dana. Bai? Ez dakitxe honen inguruan lehendikan datorren gaixadan aldetik. Beraz, AR3 turruntegi eremuaren xehetasun azterketaren aldaketa puntualari behin betiko onarpenaren aldeko bozkak. Hau ere, hau batez, onartuta gatzen da. Eta 8. puntuan dakau, adinekoek eta pentsiodunek banka zerbitzuetara jotzeko dituzten arazo larrien aurrean adierazpena Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak aurkezturikoa. Hemen danok jasoko gendun, mozioa da sortzi horri aldeko mozio bat izan da, irutxu zaku ez dala egokisa horren irakurketa osua etxia, baina, mozioa sartu duen kasuan, hau sartu geha laburpen bat etxea, haren edukisa jasotzeko, eta horren berri emango digu hanek, eta ondoren bai laburpen horren ostian irakurriko ditugula proposatzen dituen puntuak onarpeneako, azkena ez dagokigulako, hori bizkaikoa dalako, eta beste gabe han egitza. Bai, bankua, gure kezkaren xede.
Euskal Herriko eta bereziki mutrikuko pentsiodunen mugimenduak oso kezkati agertzen gara. Bankuen jokabidearen ondorioz adinekook eta pentsiodunok pairatzen ari garen hainbat zerbitzuren murrizketak direla eta. Globalizazioaren garai hauetan, merkatuaren jokamoldeen menpe bizi gara eta oligarkia finantzarioek, besteak beste, inbertsioei ahalik eta etekin gehiago ateratzearen helburua daukate batik bat. Honen arira, izugarria edo beldurgarria da bankuek azken denbora honetan hartu dituzten edo hartzekotan diren neurriak. Langileen kanporaketak, bulegoen itxitzeak, mostradoreetako zerbitzuen digitalizazioak, zerbitzuen trukeko zergak, hainbat eta hainbat komisio. Dira beste batzuen artean bankuak erakusten ari diren bere benetako aurpegi maltzura. Bankuen egin behar nagusienetako bat albora utziz, hau da, bere funtzio publikoa lotzagabeki eta gupidari gabe saiestuz, irabazi errazen estrategietan murgildurik daude. Urtero hainbat eta hainbat milaka milioitako irabaziak bere ganatuz. Bankuak gaur egun herritarren ekonomiak sustatzeko eta laguntzeko izan beharrean, diruak jasotzeko makinak bihurtu dira, oligarkek diseinatutako estrategien menpe. Ordua da banku publiko bat jartzea martxan, herritarren eta enpresa txiki zein ertaina zerbitzura, herriko ekonomiaren begiraleak izan daitezen. Horregatik, hain zuzen ere, gaurko mozio honen garrantzia. Alde batetik gure gaitzespen irmoari udalbatza honena ere bildakion, eta bestetik eskatzen ditugun puntuetan lagungarri gerta zaizkiguten. Eta aipatu bezala da 8 orrialdeko laburpena, eta orain ja mozioko 7 puntuak irakurriko ditut segidan. Egindako zioen azalpenean azaldutako guzti oinarri hartuta, udal honen osoko bilkurak honako hau onar dezala eskatzen du Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak. Bat, Mutrikuko udaleko osoko bilkurak lehiatila bat irekitzeko eskatu die Mutrikuko udalerri honetan dauden banketxe guztiei. Lehiatila horretan, herritar guztiei eta 75 urtetik gorakoei lehentasunez aurrez aurreko zerbitzua bermatuko zaie lanaldi osoan. 2. Mutrikuko udaleko osoko bilkurak honako eskaera hau egin die udalerri honetan dauden banketxe guztiei. Lokaletara sartzeko murrizketak dauden bitartean eta pertsonen arteko urruntzen neurriak gorde behar diren bitartean, neurri horiek eta beharrezkoa den beste edozein bete behar direnean, entitatearen sukurtzal bakoitzean gaikuntza ematea. Baldin eta hori materialki egingarria bada. Beste gune batzuen zain egon daitekeen areto bat beste batzuk saiesteko. 3. Mutrikuko udaleko osoko bilkurak honako hauek eskatu dizkie martxoaren 22ko 164/2019 errege dekretuaren bidez Mutrikuko udal mugartean dauden banketxe guztiei. Azaroaren 24ko 19/2017 errege dekretuan, otsailaren 28ko EZ 228/2019 aginduan eta oinarrizko ordainketa kontuak arautzen dituen martxoaren 22ko 164/2019 errege dekretuan xedatutakoa betetzea. Bigarren mailako ordainketaren oinarrizko ordainketa kontuak arautzen dituzten banku erakunde guztiei hain zuzen ere. 4. Mutrikuko udalbatzak honako eskatu die Mutrikuko udal mugartean dauden banketxe guztiei. 75 urtetik gorako pertsonei hala eskatzen badute, doako zordunketa txartelak ematea, inolako komisiorik gabe, erabilera mugen inolako ordainketarik gabe, saldo jakinaren eskakizunik gabe, erabiltzeko gutxieneko zenbatekorik gabe edo antzeko produktuak eduki gabe. 5. Kontuan hartuta bankuek, bere noiko jardueran bezeroekin bat datozen funtzio pribatuak betetzen dituztela, hala nola, pentsio plan bat, inbertsio fondo bat arpidetzea, akzio pakete bat edukitzea eta kudeatzea, kutxa gotor bat alokatzea, eta bezeroa jarduera hori ez duela nahita ez egin behar. Baina aldi berean funtzio publikoak betetzen ditu, eta bezero ez da eginkizun horietan ituntzen. Baizik eta ezinbestean, bankuaren bitartekaritza onartu behar du beste aukerari gabe. Hala nola, gordailugilea, bere diruak entzea, ezinbesteko hornidunen ordainketa, hala nola, gasa, elektrizitatea, zergen ordainketa eta tasak. Mutrikuko udalbatzak Espainiako bankuari eskatzen dio bankuen funtzio pribatu eta publikoak argi eta garbi bereizteko eta azken horien doakotasuna edo bestela gutxieneko komisio bat ezartzeko. 6. Banka publikoa osa dezatela eskatzen die Mutrikuko udalbatzak ekonomia gaietarako eta eraldaketa digitalerako ministerioari, bai eta Espainiako bankuari eta euskal instituzioei ere. Banka pribatuarekin bateragarri izan dadin. Bankaren berezko funtzio publikoak betez eta pertsona fizikoentzako sarbidekoak izanik. Honako printzipio hau bete dezaten. Saldorik handiena duenari gehiago kobratzea eta ordainagirien eta gainerako ordainbide eta kobrantza bideen kudeaketaren eta beste prestazio batzuen kostua kobratzea.
batez ere zerbitzu hori gehien bat baliatzen duten pertsona fisiko edo juridikoei. Eta 7, Mutrikuko udalbatzako osoko bilkurak lehen dabiziko akordiotik 4. bitartekoak udal mugartean dauden banketxe guztiei helaraziko dizkie. Eta 5. eta 6. erabakietan bertan aipatutako erakundei. Erki. Xabi, Inigo, geuk ere irakurren dezu geho igual balorazio bat eren beharko dugu, ez? Honen inguruan. Hain ize, ez dakit... Ez komentatzia iruritzezat azkenean danon eskubidea diala eskatzen dianak, eta batez ere hori 65 urtetik orako pertsona danak ez nuko esatea, baina askok dakela arazoa gure mundu digital hontan, eta bueno, bai, eskubidea dakela, eta eskubidea dakela eskatzeko gainea, eta ondo dabiltzela. Nik formaldetik igual geixo, baina gaineratzia olako mozioak eta ondo doz, planteatzia eta ekartzia, eta gero askotan izatea egikaritzen edo gauzatzen gaitzak, ez? Espainiako bankuei bisaltzia eta instituzioa, eta bueno, hori igual ondo do, planteauta eta komeni da, baina bai bintzat herriko erakundita, hau da, gure hurbilen daudenak, bai eskatzia gure hurbileko jendiena, gure etxeetako jendiai, pixkate beste konsiderazio bat emateko ez da. Bai, ez, hain nintzak esan da bezala guk ere ondo ikusten dugu, mozio honen, ez dakit, printzipioak edo helburu nagusiak, eta baita ere oso ondo ikusten dugu, azken aldian, pentsioen mugimendutatikan, sortu da reivindikazio, zerbitzu duin baterako, reivindikazio hori, arrakala digitala eragindakoak askotan, aurrez aurreko arreta duin bat eskatzen, ordutegi zabalak, eta arreta egoki bat, ez da, guk horrekin bat egiten dugu, baina egitza da gero, mozio hontan, gauza asko sartzen dira eta gauza asko nastatzen dira ere bai, eta gu badoz pare bat parrafo bez ditugunak ikusten, eta bada justu hain zuzen ere, 65 urteko gorakoei, inolako komisiorik ez kobratzia, eta hori pixkat utopia bat izan lehike, baina bankuak dira, irabazi asmogoko elkartiak dira, ez dira administrazioak, eta 65 urteko ere danak ez dira berdinak. 65 urtekoak 2 pentsio txikixadakenak, 2 alarguntza txikixadakenak, eta horrei lagundu behartzakue, baina 65 urtetik gorako asko doz, diru mordoa dakena bankuan, bizi guztiko aurrezkiak dakaelako edo ondasunak, gazte askon aldian oso abantaila egoeran dozenak ere bai. Orduan, danak zaku berdinean sartzia, nastatzia eta komisioa barkatzia, eta hori, birutzako gauza pupurri asko dagoela hor, helburu orokorrakin bat eitzen baldin badu ere, eta pentsionisten mugimendu horrekin helburuekin bat eitzen baldin badu ere, konkretuki mozio hontan hainbeste horrekin artean jasotzen dien pare bat parrafokin ez gozela, ez ditugu ikusten, eta horretxekan abstentzioa boskatuko dugu. Gure partetikan lehenik eskertu nahiko genduke lanketa, induten lanketa. Pentsio honek induten lanketa, dia 8 horrea aipatu den bezala, egin da laburpen hona, eskarrik asko den, laburpena eskaintziarren. Baina lanketa izan da nahiko sakona, hain zuzen ere, nik uste dut dano goratzen da noiz hartu zuen gai konkretu honek pizkate auspua, horre onzan karta bat, ez? Pentsio 6.000 firma jaso zuen eskutitz bat, pentsio dun bat, behintzate adindu bat, esaten zuen, guk adindua geha, baina ergelak ez. Eta azkenian, honek, mozio honek hori usten du agerian, ez? Gauz bat dagoena eta ez bakarrik adindua baizik eta gizarte oroak pairatzen gauden gauz bat, ipini dio hitzez hitz, behar baten, akzio bat hartzearen beharra.
konkretuki, zerbitzu finanziarioak, dakan kalitatearen murrizketa hau, eta ez hori bakarri, baizik eta gudanontzako suposatzen duen gain kostua. Beraiek, pentsiodunak, aipatzen dute beraien lehenengo pertsona bezala, baina gero garapenian, azalpenian, orokortu egiten dute gudanok nolabait pairatu behar digun eskazia hau. Eskazia, bai kosto altuak eta bai zerbitzu kalitatearen murrizketa hau. Hain zuzen ere, beraiek dira teknologia ondo zauan, bere momentuan eskutitza agertu zanean, niretzako leloa oso ona zan, atindu nahi, baina ergela ez. Eta hola da, azkenean da belaunaldi bat, neurri handi baten, ez danak, dudai gabe ez danak, baina neurri handi baten teknologia berriekin jaio ez direnak. Eta dakate eskubideak, hainiziak aipatu du, eskubide osoa dakate, beraiek behar duten zerbitzu hori jasotzeko. Eta hori, hanek aipatu du nolan, mozioan gauza asko tratatzen dira abusuzko klausulak, bitartekaritzaren gainkostua, bankiko langileakoaren baldintzak, ero bankutxarraren bilakaera ze pasatu zen azkenean, gudanok, herritardanok, sareten kalte dana geuk ordaindu deu. Ez beraiek egitzu parte honakin, eta gu jaso deu, gudanon artean pagatu deu horrek. Orduan, mozioa berak eramaten dugu hausnarketa sakon batera, honek kontuen ukita. Gero, mozioara planteatzen dian puntuak, zentzuzkoak iruditzen zaigu, jonek aipatu du komisioen kontua. Ez dakiz, nik igual ez naiz iritsi puntu konkretu hortara, nik ikusten mozioan hori dagoela aipamen konkretu bat txartela, kreditu txartelan inguruan, komisio grabeko kreditu txartela baten eskaria, adina, 75 urte baino gehiago doken pertsonei. Hori bideragarriena da, dudai gabe, 75 urteko pertsona baino gehiago daukean jendia, dago danetik, gure artean danetik dagoen bezala. Hori bideragarria da eramatea, ez dakigu. Baina, planteamendu orokorrean guri ez digu ematen horrek argumenturik atzera botatzeko. Eta gu, babestu egiten dugu, eta eskertzen dugu, norri baten taldeaneko pentsiodunak finkatzea ez beraien arazo konkretuetan baizik eta pizkat hartzia gizartean dakaun arazo bat. Hauze da, murrizketanen mundu hontan, hauze da arazo larri bat. Eta gu baiezkoa bat. Erkinigo, beraz bozketengo dugu. Adinekoek eta pentsiodunek banka zerbitzutara jotzeko dituzten arazo larrien aurrean adierazpenaren aldeko bozkak. Abstentzioak. Eta kontrakorik ez, beraz aldeko 6 bozkarekin onartuta. Parkatu. Aitor deskontau dut, baina. Parkatu, ezan inigo astu etela, Eta batzi garren puntuan dakau, martxoaren 8an nazio feminista lortu arte adierazpena Bilduk aurkeztua. Ainize? Bai. Martxoaren 8an emakumeon egunian, orain arte lortutako ospatzeko egunetik haratago, onaino iristeko borroka egin duen mugimendu feminista eta norbanakoen lana itortzeko eta aurrera begirako erronkak mai gaineratzeko eguna da. Ezinbestekoa da, eskubideen aldeko borrokan, mugimenduaren antolakuntza eta interpelazioetatik jendarte guztia inplikatzeko izan duen eraginaz mintzatzea. Zentzu honetan, instituzio honi dagokion ardura hartzetik aurkezten dugu adierazpen hau. Esan dugu dagoeneko pandemiak agerian utzi duela feminismoa aspaldi aldarrikatzen ari zena. Bizitza zaurgarria eta dependientea da. Bizitzari baldintza duin eta justuetan eustearen aldeko apustua egiteko unea da.
Horrek begirada feminista eskatzen du erakundeetatik bultzatzen ditugun politika guztietan. Genero desberdintasun estrukturalen gorakada errealitate ukaezina da. Emakumeek beren gain hartzen jarraitzen dute zaintzen karga gehiena, ordaindua eta ordaindu gabea. Eta azken honek gainera prekarizazio norabidean nabarmen hartu du. Krisi egoera honi erantzungo dioten erantzun integralak premiazkoa dira, esparru eta maila guztietan, globaletik tokikoraino eta alderantziz. Euskal Herrian, gure eskumen esparru mugatuan, argi daukagu gure lurraldeetan, gure bizitzaren burujabe ez garen bitartean, ezin izango ditugula beharrezko aldaketa guztiak bultzatu. Hala ere, badaude aukerak bide hori marrazten joateko, sisteman pitzadurak irikitzeko eta inzuzen ere tokikoa da eremu egokiena. Horretarako, erakundeak koordinatu behar dira, eta bideak ireki herritarrek erabaki publikoetan benetan eta eraginkortasunez parte har dezaten, batez ere emakume taldean hitzek eta mugimendu feministak. Behar bezala aurre egin behar diogu daukagun erantzukizun publiko handiari, eta hori premisa feministatik egin behar da, artikulazioa eta parte hartzea bultzatuz, plana eta programa eraldatzaileak eginez, larrialdiei arreta emanez eta behar diren baliabide guztiak ahalbideratuz. Horregatik guztiagatik, Mutrikuko udalak honako hau erabaki du. Lehenengoa, zaintza mahai bat martxan jartzea. Zaintza sistemari buruzko analizia egin eta honen konpromiso kolektiboari heltzeko estrategia publiko komunitarioak diseinatzeko eta abian jartzeko elkarrizketarako erabakigune bat. Parte hartu beharko dute, besteen artean, udal teknikari eta kargu publikoek, eragile sindikalek, sozialek, mugimendu feministak, eta bestelako herri mugimenduak ere, askotariko arlotakoak, gizarte, hezkuntza, osasuna, kultura, gazteria. Eremu lotoslea izen beharko da, politika publiko komunitarioen diseinua, jarraipena eta ebaluazioa egiteko. Eta arreta berezia jarri beharko du parte hartzeko zailtasun handienak dituzten emakumeen kolektiboen beharrak. Bigarrena, etxez etxeko laguntza zerbitzuaren eredua, eguneko zentruen eredua eta funtzionamendua egokitzea, berrantolatzea eta zabaltzea, identifikatutako beharrei erantzuteko eta lan baldintzak duintzeko asmoz. Hirugarrena, gure udalerriko etxeko langileen egoera identifikatzea eta aztertzea, zerbitzu sozialen eta tokiko kolektiboen bidez, eta haien lan eta bizi baldintzak hobetzeko programa integralak abian jartzea, besteak beste, kontzientziazio kanpainak, etxe bizitzarako eta langileen erroldarako eskubidea bermatzeko ekimenak, aholku zerbitzuak martxan jartzea eta abar. Laugarrena, jabekuntza eskolei eta emakumeen etxei behar adina baliabide bermatzea. Emakumeen, nerabe eta neskatoen ahalduntze individual eta kolektiborako ekintzak bultzatzea tokiko eragile feministakin batera. Eta azkena, bosgarrena, zaintza lanen balio sozial eta politikoa aitortzen duen komunikazio kanpainak egitea, erantzunkidetasunari arreta berezi eskainiz eta etxeko langileenak bezalako errealitateak ikusaraziz. Gero hemen mozioan ez du jartzen, baina nik azkenengo punto bat igual gehitzuko neuke herrixan antolatzen diren mobilizazioetan parte hartzeko. Eskerrik asko indize. Xabi eta Inigo. Gauza askoz gehiago ez gehitzeko, esan urtero bezala, otsaileko plenuan aurkezten den adierazpena dela, martxokoan 8 hau, eta, kasu honetan urtero bezala eta beti ezela, bat etxen dugu adierazpenarekin, eta ondo aurre. Inigo. Gure partetikan bat egiten dugu adierazpen honekin, erronka interesgarria eta beharrezkoa, zaintzan erronka, mozioa neurri handi baten fokalizatuta dagoen erronka hori garrantzi handikoa da. Eta mozioan bertan agertzen den bezala, pandemiak ageri utzi duela feminismoa aspaldi aldarrikatzen ari zena. Bizitza, zaurgarria eta dependientia dela. Hori borobil bada eta jabetu geha, azken 2 urteguetan, eta baitza ere, beste realitate handi bat, emakumeek bere gain hartzen jarraitzen dute zaintzen karga gehiena, ordaindua eta ordaindu gabea.
planteamendu interesgarri iruditu zaigu. Gero mozioen puntuetan, zaintza mai bat martxan jartzea oso interesgarria da, bideragarri ez dakize punturu arte, erronka zerixua da. Bai egin beharko zen almena, zaintza hau dakagu betirako, zaintzan behar hau historia guztian lagundu izan dugu eta izango dugu, eta bai, helduen behar zaio. Eta gero beste puntuarekin bai, ondo ikusten ditugu, beraz, gure aldezko bozka. Ni bakarrik hemen esateko beste mozio batzutan gertatzen den bezala, Europar Batasunai eskatu behar dizeula eta Madrili eskatu behar dizeula, hemengo gauza asko bai dozela gure eskutan, zaintza maixa martxan jartzia, etxez-etxeko zerbitzu langileak ere baditzugu, eguneko zentrua ere badakau, mutrikun ere hainbeste emakume dakau interna bezala dozenak, eta bai dela bene-benetako arazua eta kolpein behar dizeuna eta onartzen baldin bada lan etxeko dela eta emango digula lana, mendo kriston lana, bai. Hor badoz, Euskal Herrian badoz kooperatiba batzuk eta holaixe zaintzan dabiltzenak, juntzan urteko jardunaldi feministan, torrezian, zaina goratzen, nongo bazian, Hernani zan, etorri zan Malen Etxia, Zumaiakoa, eta Maitalen, ez dakitxe Hernani zan, berdin dio, baina holaixe emakume zantzaileen kooperatiba bat da beuren esperientzia eta kontau zeuen, eta oso interesgarrixa. Bai, badakau lana. Erki, beraz, martxoaren 8an nazio feminista lortu arte adierazpenaren aldeko bozkak, hau batez, onartuta mozioa. Honen bestez, gaurko puntuak amatxu dira, eta erregu galdereta pasatuko ea, lehenengo maixan zehose komentatzeko, Inigo? Bai, gauza azkar bat. Lehen aipatu duzu, Joseba, hori, kofraixan eta txabolen inguruan ez dela iritsi izez. Dikean dokumentazioa iritsi da, edo lizitazio, dikean nahi detezan, dikearen luzapen proiektu horren ez da, bale. Hori, bihar bada, egizazan ez dugu ere, baina lizitazioko plataforman, han akaso egongo zan dokumentazioa, baina bestik ez. Erki, honen bestez, gaurko saioa, onaino, martxuan